Ez, lehenik eta behin, bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik, claro, eta nire bi kidei, beraien aurkezpenengatik eta, bueno, aurretik nekiena konfirmatu didazue, baina zenbat edan duen Oinarri eskolak aurretik egon diren proiektuetatik. Gu ez gara zerotik abiatu, testu inguru oso jakin batean jaio zen Oinarri eskola 2019an, Euskal Herrian, orduan hemen egon diren borroka guztien oinordekotza horrekin, ez? Eta formakuntza esperientzia horietatik edan dugu, eta gainera zuek dauzkazuen iturri berberak ere konpartitzen ditugu, bueno, zehazki MST, ez? Brasilen dagoen mugimendu horretatik guk ere edan dugu. Bueno, ez dakitenentzat, MST da Brasilen dagoen mugimendu handi bat, nekazariena, elurrik gabeko nekazariena, orain dela 30 urte inguru sortu zena, eta lurrak okupatzearen bidez aldarrikatzen dute nekazal erreforma, deitzen euskaraz, ez? Eta elikadura burujabetza, eta hortik abiatuta beraien formakuntza esperientziak ere egin dituzte, eta hor besteak beste daukate Escuela Nacional Florestan Fernández, deitzen diotena Sao Paulon. Eta orduan kontua da, Euskal Herriko hainbat pertsona pasatu garela hortik, eta zeharo maite mindu ginela hango esperientziarekin, eta erabaki genuen, Euskal Herria ekartzea, ez? Ez gara lehenengoak izan, baserritik mundurak ere antzeko esperientzia egin duelako aurretik, ez? Baina, guk egin dugu beste bertsio bat, hori, 2019tik ona, 5 urte hauetan, eta saiakera da hori Euskal Herrian sortzea, herri mugimenduan ibiltzen den jendea formatzeko eskola bat. Eta horretan ari gara. Nork bultzatu duen, herri mugimenduan gabiltzan hainbat pertsonak. Ez da bereziki antolakunde handia, baina, asmoa ere ez da antolakunde handia izatea, orain gaude 10 pertsona inguru, eta denok daukagu esperientzia, background hori, herri mugimenduan ibili garela, ez? Hainbat urtetan adin askotako jendea daukagu, generoa ere, emakume gizon, en fin, danetarik, eta helduak eta aurrak gaude, gero sartuko naiz horretan, baina ez dela helduetan bakarrik fokalizatutako esperientzia bat, aurrak ere barne biltzen ditugu, ez? Gure proiektuan. Orduan, zertan oinarritzen da gure proiektua? Herri hezkuntzan, orain Cesarrek bota du kontu bat, hemen apuntatu dut, asko gustatu zait. Hori da, zer da herri hezkuntza? Abiatzen da norbere esperientzia personal eta kolektibotik, eta horrekin guztiarekin sortzen du jakintza kolektibo bat, ez? Esperientziatik abiatuta, eta hori, praxiaren inguruan teorizatzen du, eta teoria praxira eraman. Zan ikusten dut hori dela 100% guk ere egin nahi duguna, ez? Pizkat herri hezkuntzan oinarrituta, eta hori da, ezagutza eraikitzeko metodologia bat, gu ez gatoz ona liburuekin, eta venga, ikasi hau, eta listo, ez? Hemen dago egia, eta zuek ikasi behar duzue, baizik, eta pizkat Freirerengan oinarrituta ere, esaten dugu, jakintzat denok daukagu egiaren parte bat, edo bibentzia bat, eta hori jartzen dugu kolektiboan, eta hortik ikasten dugu, ez? Orduan horregatik esaten dugu, gure eskolan ez dagoela irakasle eta ikaslerik, baizik, eta denok garela parte hartzaileak. Eta horrekin eraikitzen dugula ezagutza hori. Eta guk ere ekartzen dugu metodo politiko pedagogikoa, zuek bezala, MST-tik hartu dugu guk ere metodo politiko pedagogikoarena, eta hemen ekarri ditut hainbat puntu edo zer barne biltzen duen horrek, ez? Azteko hori, esan duan, ikaskuntza da kooperatiboa. Taldeak hartzen du garrantzia handia, taldeak hartzen du kurso batean rol protagonista edo, eta hortik pasatzen dira erabaki guztiak eta ikaspenak. Eta zeintzu dira horren ezaugarriak, adibidez, elkarrekiko menpekotasuna dago. Gizarte batean bizi gara, gizartearen isla egiten dugu ikastaroetan, eta beraz, elkarrekiko menpekoak gara. Gero, norberarekiko eskakizun maila, taldearekin lotuta dago. Hau da, persona bati eskatzen diozu, taldearen bitartez eman dezakeen hori ere, ez? Hau da, individuala eta kolektiboa neurri handi batean nahastu egiten dira. Aurrez aurreko elkarrera egin egon behar da pertsonen artean, pandemiarekin ez, adibidez atera zen asko kurtsoak online, eta ez guk inola ere ez du
erabiltzen modu hori. Online formatua gurean ez da aukera bat, ze hain zuzen, bibentziaz ari gara, ez? Orduan, elkarren egin egon behar da, aurrez aurre. Pertsonen arteko harremanetarako eta talde lanerako trebetasunak jarri behar dira martxan, ba hori, lehen esan duanagatik, ez? Ba, talde lana lehen ezten dugulako, eta gero talde hausnarketa burutu behar da. Orduan, ba esan dudana, taldeak hartzen du hemen zentralitatea. Vale, lehen esan dut hori, helduentzako eskola dela, baina aurrentzako ere bai. Eta hau MST-den handik hartu dugu ere bai, noski. Bueno, neurri handi batean, beharra jaiotzen da, kontu oso garrantzitsu batetik, eta da, nork parte hartu dezake ikastarotan 9 egunez. Ba, asko zer errezago izango du seme alabarik ez ditu norbaitek, ematea 8 egun, 24 ordu ikastaro baten. Eta orduan, gurasoak, ba, pixkat horretatik kanpo gelitzen dira. Orduan, hasiera baten beharra da, bale, ba, ekar ditzagun umeak, eta zainduko ditugu, ba, gurasoak libratzeko karga horretatik. Baina, ostra, planteamendu hau zer da, umeak ere ez dira iritzia daukaten pertsonak, ez dira sujetu politikoak, eta hortik bizkat abiatzen gara, hausnarketa baten, ez? Eta esaten dugu bez, umeek ere badaukate agentzia politiko bat, badaukate erabakiak hartzeko gaitasuna, eta sujetu politikoak dira. Beraz, hor ematen dugu salto bat, eta pasatzen gara, umeak zaintzetik, umeekin lanketa berezi horiek egitera. Eta orduan sortu zen, 2019 lehenengo ikastaroan bertan, hor egon ziren umeekin, oinarri txiki sortu genuen, umeek beraiek jarri zioten izena, beraiek esan zuten, bazuk baldin bazate oinarri, gu gara oinarri txiki. Eta orduan, beraiei aitortuta, ez, agentzia hori, beraien izena, beraiei proposatutako izena, gelditu zen horra ofizial, eta gaur arte, egiten dituzte beraien dinamika propioak, gero sakonduko dut edukietan. Baina, orduan, galdera bat bota duzu, ze diferentzia dago unibertsitatearekin, ez? Unibertsitatearekin daukagu alde handi bat, eta esango nuke dela, unibertsitatean demagun planteatzen dela bereziki zentralitatea daukatela edukiek, baso joaten zara ikasgela batera, entzun beharrekoa, klase konbentzionaletan, gero kontuan hartu gabe, badaudela beste alternatiba batzuk noski. Normalan hori da, ez? Sujeto pasiboa, apunteak hartu, azterketara joan, bota, apuntetan hartu dudana, eta listo, gain ditu dut, eta venga, beste ikasgai bat, eta zentzu produktibista hori, ez? Zenbat eta gehiago beto, eta edukia, eta listo. Kontuan hartu gabe, hori, zer jan duzun, klasera joan aurretik, edo nola antolatu zara, taldetan lan egin duzue, banaka, edo non hartu dituzue erabakiak, edo, en fin, oinarrin hori dena politizatzen dugu ere bai. Torran baditugu hainbat ikaskuntza eremu deitzen diogunak, edo dimentsio edukatibo deitzen diote beste batzuek. Eta hor, antzokotasun handia dago, Cesarrek bota dituen dimentsioekin, eskentzuten ari nintzen, eta esatu, ostras, berdina da. Ez da kasualitatea, ez? Horre, iturri partekatuak, eta Ordan alde batetik, dimentsio bat da komunitate lanak. MST deitzen diote trabajo necesario. Hau da, edokasun sistema politiko eukita ere, berdin da kapitalismoan edo komunismoan bizi, berdin egin beharko dituzun lanak. Janaria prestatu, garbitu, logelak txukundu, dutxa garbitu dena delako. Bizitzeko, eta bizitzer digunean jarriz ez, eta elikadura erdigunean jarriz ere bai, mirenek esaten zuen bezala, hori dena politizatu eta antolatu, denok eukitzeko hor erantzukizun maila bat, eta denok egiteko lan horretan, bizitza sostengatzen. Gero bestalde batetik kultura ere politizatzen da, ez? Eta hor basukotatzen zen ona Cesar bat, taldearen identitatea, pertenentzia sentimendu bat. Euskal Herrian historikoki egin da, hori, ekitaldia, ez? Kantatu ereserki bat, zakita aurresku bat, guk badaukagu gure mistika hori, ez? Badago bertso bat bota, garai baten igual, bengalak, badago horrekin lantzen da, kultura identitate bat, eta guk badugu hor debate bat, nola sortu behar den, edo nola elikatu behar den, kultura eskatzaia, eta hor daukagu oraindik korapillo handi bat eskatzeko, ze gauza bat da, inertziaz egin duguna, edo erentziaz jaso duguna, eta berproduzitzea, eta ondo dago, baina igual nahiko genuke guk aparte teorizatu pizka gehiago, eta esan, kultura inoiz ezan neutroa, eta etengabe ari gara jasotzen, eta klixe bat egin botako dut, baina reggaeton kanta baten entzuten dugunean ez dakiz zer rol emakumearena, hori kultura da ere bai, etengabe ez, eta musika oso politizatua da, dena da politizatua.
Bale, nola nahi dugu guk ekoitzi kultura bat, kontzienteki balio diguna askatzeko. Ez? Hor, nola, bertsolaritzatik, edo dantzatik, edo, bueno, hor daukaude batean, nahi bozu egiteko dugu retroalimentazio horretan horre dago ere gai honetaz badauka, mamia. Gero, beste puntu bat, teoria eta praktika politikoarena. Ja da klasiko, ez? Eskola bat, klaseak daude, badago momentu hori, ez? Klasikoago, ikasgelan egon, apunteak hartu, hori ere egiten dugu. Eta hor, ze gai lantzen ditugu? Abiatzen gara, materialismo historiko eta dialektikotik, hau da, hizkuntza sozialistan planteatzen ziren, Marx, Engels, teorizazio horretatik, baina, gero beste gai batzuk sartu ditugu ere, klase borrokarekin segituta, lurra eta klase borroka, adibidez, ekologismoari lotuta, edo emakumeak eta klase borroka. Segitzen dugu grabatzen, ez? Bai, ez da gitzen. A ber, vale. Baina gero, ja, gero 21. mendera etorrita, hor egun bizi gara teknologiaren aroan, informatika, bizitza osoa dago informatizatuta, ez? Hor adibidez teorizatu dugu informatikarako tresna askeen inguruan. Eta, esan, gure datu guztiak daude big datan, eta egiten dugu guztia dago hor, eta norbait jakin nahiko balu, zertan ari garen, hor daukat dena, ez? Non egon zaren ze ordutan, bizkat, sistema horri aurre egiteko lantzen ditugu informatikarako tresna askeak. Linux, nola enkriptatu, nola bidali mezuak modu seguruan, bizkat teoria horretatik atera eta ja praktikara etorri eta 21. mendera. Orduan, bizkat denetarik lantzen dugu, ikusten duzuen bezala. Eta gero hor, uste dut Mirenek bota duela, testu ingurua ondo ulertzea ere, ez? Eta gaur egungo mundua zer da. Eta hor, egiten dugu proiektu bat, ikerketa proiektu bezala planteatzen dugu, nahia taldeka, eta orduan, taldei planteatzen diegu egitea koiuntura analisi bat. Eta horre ematen dizkigu tresnak, eta esan, nola egin daiteke koiuntura analisi bat. Eta bizkat da, helburu askoren artean, ikastaroetan, hau da helburu handi bat. Jendea ateratzea ikastarotik jakiten nola aztertu bere koiuntura. Gero, jende hori bueltatuko da bere asanbladetara, bere herri mugimendura, eta tresnak eduki behar ditu, aurre egiteko bere eguneroko realitateari, ez? Orduan, koiuntura analizatzen jakitea da funtseskoa. Eta guztian nola antolatzen da? Antolakuntza lanen bitartez. Eta hor pizkat zuk klasean erabiltzen duzun metodoaren antzera, guk ere lantalde txikitan banatzen dugu talde handia. Orduan, individua edo norbanakoa bizkat diluitu egiten da lantalde txiki horietan. Eta ja, iritzi individualek ez daukate espaziorik gero asanblada handian. Beti pasatu bar zara zure lantaldetik. Hau da, nik uste dut, ezakitzer, oheratu barko ginatekela ordu erdi lehenago. Gero ez dakau denborarik. Bale, ez esan asanblada handian. Esan zure lantalde txikian, hor kontrastatu, filtro bat pasa, egin sintesio bat, eta hori eramango duzue asanbladara. Eta orduan ja ikasten dugu, modu kolektiboan funtzionatzen. Ez dela nik dokatorein pedrada bat, eta horren nire individualitatea inposatuko dut asanblada honetan, ez? Hor saiatzen gara, beti kostatzen da, ez? Gero egunerokotasunean denok bizi gara gizarte honetan, eta kostatzen da batzutan norbanako hori izilaraztea. Baina, horretan gabiz. Eta oinarri txikik zer egiten du? 4 dimentsio hauek, helduek egite dituztenak, beraiek berdin, baina, pizkat moldatuta beraien ritmoetara, beraien helburuetara, baina, beraiek komunitate lanak egite dituzte, adibidez, umeek prestatzen dute merienda eta hamaiketakoa, egunero, denontzat. Kultura egiten dute beraien identitate ekintza, beraien, lanketa, termino honetan, kulturalean, teoria eta praktika politikoan, teorian batez lantzen dute beraien territorioa, demagun askotan ikastaroak egite ditugu Errekale horren, Gasteizen. Orduan hor, umeek egiten dute proiektu bat. Non gaude, zergatik gaude hemen, zer da auzo hau, zenbat jende bizi da, ikasten dute. Eta gero antolakuntza lanetan, dute beraien nukleo bat, hartzen duguna, oinarri talde bezala, helduen talde guztiak bezala, hau beste bat. Osea, maila berean edo, asanbladetan hitza hartzen dute, beraien iritzia botatzen dute oinarri txikiren izenean, oso polita da, hau ikusteko. Orduan, ostras, lusatu naiz pila bat. Farkatu. Ja, biltzeko. Farkatu.
Saiatuko naiz, bueno, biltzen bai, pentsatzen nuen azkar joango zela, eta gero behira. En fin, bai, diferentzia unibertsitatearekin zein da? Hau dela bibentziala, ez dela klasera joan eta gur eta bano etxera, baizik eta bizi zara hor murgiltzen zara 24 ordu, 7-8 egun, eta gainera guk ez dugula planteatzen hezkuntza sistema berri bat, osea guk ez gatoz ona esatera ez beira. Hezkuntza sistema konbentzionala kapitalista da, gaizki dago, beste sistema hau jarri beharko genuke, osea ez gatoz hori ordezkatzera. Gu hezkuntza ez formalean kokatzen gara eta hori da gure espazioa, gu gaude herri mugimenduarekin elkarlanean, noiz hemen egin dezakegu kolaborazio puntuala unibertsitatearekin, gaur bezala, adibidez, ona etortzen, baina berez ez da gure eremua eta ez dugu hor planteatzen gure interbentzioa. Eta hori, osea, guk nahi dugula hazi bat erein herri boterea sustatzeko, osea, herri mugimenduak eukitzeko ahalik eta tresna gehien eraldaketa prozesuak emateko, eta gure aletxoa ematen dugula hor. Eta oraingo zorrotziko utxe, gero bigarren galdera dago, eta igual gauza gehiago batera behar dira, listo, eskerrik asko.